Ba, ilusio askokin, nik uste ja hasi dela zerbait ba, bueno, berezia edo xarma hori nabaritzen bai ba, bueno, ba, taldean, inguruan eta neregan, eta bueno, ba, gogo askokin. Nik uste argi daukagula eta azkenaldian lantzen ari gala, ba, ba hori, beraiek baloian jabetza asko, edo, bueno, partia dominatuko dutela, balio asko izango dutela, baina guk ba, bueno, momentu horietan tinko utxu behar diogula, konstiente izan behar gehala hortaz, sufritzen jakin, gero jakinda guk gure momentua izango dugula eta bueno, ba, aukera horiek ere izango ditugula. Bartzelonaren aurka jolastu egunetan ba, bueno, aukerak izan ditugula, askotan ba, bueno, balantzak beraien alde erori diala, baina bueno, jakin ba, hori, guk ere baloia aukitzeko gaitasuna daukagula, talento asko daukagula taldean, jokalariak ba, bueno, maila altuko dauzkagula guk ere eta horri eutxi. Futbolak daukan xarma edo berezitasun hori da, ba, azkenean estatistika guztiak puskatzen ditula eta probabilitate guztiak irauli ditzakela, ez? Eta zentzu hortan ba politena hori dala, ez? Ba, askotan txikiak irabaz egiten diola handiari eta bat batean ba txikia handi bihurtzen dela, ez? Eta nik uste ba txikitasun hortatik handi edo sentitu behar gehala.